liburu guztiak gehien errepikatzen den ideia edo asmoa dela ideia abstraktuak eramatea gorputz konkretuetara. Eta orduan hartzea ideiak berdin zaite batuzu lurraldetasuna edo familia edo maitasuna edo zein ideia abstraktu gure bizitza gidatzen duena eta botatzea argia. Hartzea kasi fisikoki hartzea gorputz bat eta botatzea gorputz hori ideia horretara edo ideia hori gorputzera eramatea eta ikustea nola abstrakzio hori eta konkretutasun hori badoazen uztartzen, badoazen elkarri kontra egiten, nola desenkajatzen duten pieza batzuek eta nik uste hori dela bultzada nagusia liburuaren hasieratik bukaerara. Ez daude saiak, baina badaude segiak. Sortu ditut poemak piezak bezala. Eskultore batek hartzen duenean puztina eta gutxi gorabehera keinu berdinekin variazioak egiten dituenean, egiten dugu pieza txiki puztinarekin eta keinu txiki bat moldatuta variazioak egiten hasten denean, gutxi gorabehera nik esango nuke poemak horrela sortu ditudan. Hartu dut adibidez familiaren puztina, eta hartu dut familia gaian, tematika hori edo, nire inguruko jendeak. Eta, bakoazen keinu honekin ze pieza ateratzen den, eta beste keinu honekin variazio bat. Eta esperimentuak aipatu duzun atardean ere bai, segi horrekin ere bai, esan horrek berdina dela hartzea. Jarriko izan adibide bat berriz ere lurraren zen ikusten horrekin ulertzen dela oso ongi, badago poema bat Pessoarena, esaten duena lur guztia oskatu eta osagaien sentitu ahalko banu zoriontsuagoa nintzateke une batez. Guazen egitera, guazen ikustera, lur guztia hartu eta oskatuz gero, zoriontsuagoa nahi zen,